Kaixo, egunon guztioi, hemen gaude Eskamilla irratsaioan, nik Elena naiz. Eta ni nahi, gaur Javier Anton eta Daniel daukagu gonbidatu bezala. Hau Baia Zemanitako bi pertsoni oso ezagun dira, musika eta gurekin daude. Hauei galderak egin nahi baduzu deitu 977-503-054. Dei bat daukagu. Kaixo, zer interesatzen zaizu gure gonbidatuetan? Galdera bat egin nahi diot Javier Anton. Zein. Txikitan, zer izan dezenuen? Txikitan, pilotari izan nahi nuen. Baina orain, lan hau asko gustatzen zait, eta oso pozik nago. Agur Gorka. Dei bat daukagu, nor da? Kaixo, ni Ibon naiz. Kaixo, zer galdera egin nahi diozu gure gonbidatuei? Danieli galdera bat egin nahi diot. Bota. Pozik hartzaude Javier Antonekin lagunenak izatea Baia Zemanitan? Bai, hasieran zaila zen, ez zinelako ezagutzen, baina orain oso lagunenak gara. Oso ona zure galdera, Ibon. Gero arte, agur. Gaur Eskamilla irratsaioan PlayStation 3 bat zuzketatzen dugula. Nahi baldin baduzue bidali SMS bat 2212. Play 3 hitzarekin edo bestela ditu 977-503-0254. Errepikatzen du. 977-503-0254. Zorte hon. Gaurko uste du nahiko dela. Bihar hemen berriro egongo gara 11:00. Agur!